emateko, Sonia Rodríguez daukagun gurekin, hizkuntza politikarako sakonotzatik, bera da hizkuntza ikerketa eta koordinaziorako zuzendaria, eta elkarlanean egin dugu gaurko saioa, hemendik ateratzenen ondorioak ere interesgarriak izango dira denontzako, eta, Sonia, nahi duzunean. Egunon, guztioi. Eskerrik asko gaur hemen gurekin egoteagatik. Pentsatuko duzue lehenetik eskapatu egin zaretela apartetxo bat egoteko, baina ez, etorri zarete lan egitera. Ez dakit esplotatu egin behar ditugu, baina jakizue oso importantea izango dela gaur hemen esaten dena. Esango nuke etorkizuna aldatzeko gaitasun puntu bat ere badagoela mahai hauetan. Orduan, aprobetxatu dezagun. Gizarte gisa, ibilbide handia egin dugu orain arte. Belaunaldi askoren ahaleginari esker, gaur egun milioi bat pertsona baino gehiago gara euskaraz aritzeko gaitasuna daukagu. Euskal gizarteak apustu historikoa egin zuen, bere momentuan, eskola, kultura, hedabide publikoak, euskaratua, eta bar. Horiek guztiek ekarri dituztena. Eta gaur egun nola gaude, azken 40 urteetan, euskaldun kopurua ikusten dira. Gaur egun milioi bat pertsona, baino gehiago gara euskara ezagutzen dugunok. Eta gazteen gehiengoa euskalduna da, askotan etxean euskara jaso ez dago. Inoiz ez gara hainbeste hiztun izan, beraz. Baina, badakigu azkenengo 40 urte horietan jarraitutako logikarekin ezin dugula jarraitu. Gaur egun gizartea ezberdina da, globala, digitala, mugikorra, eta nortasuna eta hizkuntza milaka estimuluen artean lehiatzen dira etengabe. Beraz, erronka nagusia argia da, ezta? Euskaraz egitea auto desiragarria eta ez bete behar hutsa. Eta auto hori desiragarria denean, langundura eta ekonomiara hurbildu behar dugu. Esango nuke hemen gauden guztiok ezaugarri komun bat daukagula, eta momentu honetan denok lanean gaudela, lan aktiboa esan nahi dut. Esango nuke bai, lana dela gure bizitzaren esparru garrantzitsuenetako bat, gutxienez laguntzen digun denbora tarteari begiratu zaigu. Eta esango nuke hemen gauden guztiok bat egingo dugula esaten dugunean importantea dela guretzat lana normaltasunez eta naturaltasunez egin ahal izatea. Eta puntu honekin lotu nahi dut gaurko eginkizuna. Naturala eta normala izan beharko litzateke euskaraz lan egin ahal izatea. Zuek urrats sendoak eman dituzue bideo horretan gara. Sinistuta zaudete euskaraz lan egitea posible dela eta eragozpenak aurkitu dituzuen tokietan aukerak sortzen saiatu zarete. Baina ere, zuok eta batez ere guk jaurlaritzatik pausoak ematen jarraitu behar dugu euskaraz lan egitea normala izatea nahi baldin badugu. Zer egin behar du enpresa batek ateak zabaltzen dituenean? Gauza askotan pentsatu behar da, ezta? Argi izan behar da, zertara dedikatuko den, non egingo duen lan, nolako inbertsioak egingo dituen, ze sektore espezifiko horri dagokion araudia zein dan ezagutu beharko duke, lehiakideak zeintzuk izango diren ere kontuan hartu beharko du, eta bar. Baina bada gauza bat enpresa guztiek kontuan hartu behar dutena, eta da nola egin nahi duten lan hori. Nola zein hizkuntzatan egin nahi duten lan hori.
Zein hizkuntzatan izango zaion errazagoa bidea zabaltzea, bezeroekiko harremana izatea. Zein hizkuntzatan izan nahi dituen tokatzen zaion administrazioarekin harreman hori izatea. Zein hizkuntzatan lehiatu daitekeen arerioen aurrean. Nola posizionatuko dan ondoen. Zein hizkuntzak emango dion kohesio soziala. Eta beraz, honekin esan nahi dudana da, hizkuntza badala estrategian, enpresaren estrategian txertatu beharreko irizpide importanteenetako bat. Zuek egin duzu. Estrategiaren barruan txertatuta daukazue euskara. Eta zuen arrazoiak ezberdinak izango dira, kasuan kasu. Sinestuta nago arrazoi horietako bat izan behar dela euskararen erabilerak enpresari ematen dion lehiakortasun soziala eta ekonomikoa. Erabat sinestuta nago. Beste alde batetik, enpresa bezala, gero eta hobeak, lehiakorragoak eta zuen jarduna ebaluatzeko, ziurrenik tokatu zaizue ESG kalitate irizpideak betetzea, ESG inglesez ez dut esango oso jakitxan bakarraka, baina ingurumena, gizartea eta gobernantza irizpideak dira. Irizpide horien artean gizarteari edo komunitateari buruzko irizpidea egotea ez da kasualitatea. Irizpide horren arabera, enpresa batek langile, bezero, hornitzaile eta oro har komunitatearekin nolako harremanak dituen aztertzen da. Eta horrek bete-betean bat egiten du hizkuntzarekin, gure kasuan euskararekin. Euskara pertsonekin lotzen delako. Eta euskara zaintzen dugunean, pertsonak zaintzen ditugu, pertsonen arteko harremanak zaintzen ditugu, komunitatea zaintzen dugu. Beraz, irizpide hori oso importantea da eta arreta berezia ipini behar zaio. Azken urte hauetan, egindako aurrerapenak gorabehera, eta hainbat enpresak, zuek barne, eta hainbat proiektuk, Deus, Euskara, Arixa, Eskuela, Finantza, Entitateen Foroa, eta barrek, euskara kudeatzeko erabakia hartu baduzue ere, egia da gaur egun Euskadin enpresa gehienek oraindik ez dutela bidea jorratu. Orain arte egindako esku hartzea sakabanatua, sektoriala eta lurraldeen arabera ezberdina izan da neurri batean. Egoeran horrek argi erakuzten du ekimen esanguratsuak egon arren, ez dagoela plangintza zehatz bat, ez dagoela lidergo berezirik, ez dagoela koordinazio komuneko egiturarik Euskal Autonomia Erkidegoko sektore sozioekonomiko osoan aurrerapen koherente eta jarraitua bermatuko duenik. Eta hain zuzen ere hutsune horrek erakuzten digu proiektu berri bat egiteko beharra. Ikuspegi integrala eta estrategikoa izango duen proiektua. Eta proiektu horrek honako hauek ahalbidetu beharko dituzte. Batetik, lehen esan bezala, euskaraz lan egitea normala den bezala, euskaraz ere izatea. Eta horretarako eremu pribatuari lagunduko dioten baliabideak sortu beharko lirateke, prestakuntza behar bultzatu edota erabilera profesionala sustatuko duten tresnak eskaini. Bestetik, proiektu horrek lankidetzan aritzea izan beharko dute helburu. Eragile ezberdinen artean loturak sortuz, eraginkorragoak izateko eta sareak sortuta dauden tokietan sare horiek sendotuz. Guztion artean, enpresa ehun sendoagoa, lehiakorragoa eta prestigioduna egin ahal dugulako. Eta azkenik, horrelako proiektu batek egonkortasuna
lantzea ezinbestekoa izan beharko luke. Eta horretan, gobernantza partekatuak eta eragile ezberdinekin estrategiak lerrokatzea lagunduko luke. Bada esan behar dizuet proiektu hori badala. Proiektu baina esan duke prozesu bat dela. Maiatzean Eusko Jaurlaritzak abian jarri zuen eta lanera du izena. Lanera hitzak hitz joko bat adierazten du. Dakizuenez, era hitzak edo atzizkiak egiteko modu bat adierazten du. Eta aldi berean norabide bat markatzen du. Hau da, lanera, lan mundua ulertzeko beste modu bat. Eta ekintza akzio bat deskribatu nahi da izenarekin. Hau da, euskara lan ingurunera eramateko ekintza antzetan. Eta laneraren barruan zer egin dugu orain arte. Lehen urratsa benetako entzute prozesu bat izan da. Erakunde publikoetatik hasi, erkidegoko herri guztien errealitatea ezagutu nahi izan dugu, errealitate ezberdin guztietara egokitu ahal izateko. Guztira 22 eskualde eta 3 hiriburu bizitatu ditugu. 300 ordezkari baino gehiagorekin batzartu gara, 100 galdeketa baino gehiago jaso ditugu, eta garapen agentziekin, elkarteekin, merkataritza eta ostalaritzako profesionalekin dagoeneko lanean ari diren enpresa askorekin ere izan gara. Eta azpimarratu nahi dut, lanera entzute prozesu horretatik abiatu den prozesu bat dela, eta prozesua den heinean egokituz joango dela. Eta gaur aukera paregabe izango dugu prozesu hori aberasteko. Entzutearen ondorioz, ze diagnostiko, ze ondorio atera ditugu. Nik 4 azpimarratu nahiko dituzke gaurko egunean. Batetik, ikusi dugu lan handia egin dela, baina sakabanatuta. Badaude ekimenak lanbide guztietan, ondare lanak, enpresa planak, enpresekin egindako programak, merkataritzako kanpainak, ostalaritzako formakuntzak, eta barra. Arazoa ez da jarduerarik eza. Baizik eta jarduera hori loturarik gabe agertzen dela. Eskualde arteko koordinaziorik ez dago eta tresna komun gutxi ikusten dira. Enpresa, entitate, elkarte, komunitate bakoitzak alduen moduan egiten du lan. Baina maiz hutsetik abiatuta edo errepikatuz beste batek egindakoa. Beste ondorio bat da, baliabide ezberdintasun handi bat daudela. Entitate batzuek gaitasuna dute eta normalean handiak izaten dira, estrategiari jarraipena egiteko. Baina beste batzuek ez dute baliabiderik eta laguntza eskatzen dute. Denbora, pertsona eta material praktiko gehiago behar da. Desoreka honek sail egiten du aurrerapena herrialde osoan modu orekatuan egitea. Hirugarren ondorioa da, eremu sozioekonomikoa bakarra izan arren, sektore bakoitzak errealitate oso ezberdina duela. Eta gauza bera industria, edo merkataritza, edo ostalaritza, eta beraz, formula bakar batek ez du balioko. Eztenbideak sektore bakoitzaren errealitatera egokitu beharko dira. Eta laugarren ondorioa gaur hona ekarri nahi izan dudana eta niretzako oso garrantzitsua dena da euskara balio gisa ikusi izan dela. Balio gisa, balio bat da, gehitzen duen balio bat. Euskara ez da bakarrik eskubide bat, aukera bat da. Identitatea indartzen du, konfiantza sortzen du, eta gure establezimenduak, gure enpresak, gure entitateak, gure erakundeak bereizteko balio du. Diagnostiko hau ez da argazki itxi bat. Gaur egingo dugun lanaren abiapuntu ere bada, eta gaur entzungo dugunak lagunduko dugu diagnostiko hori osatzen. Eta bukatzean dira esango dut lanera prozesu partekatua dela. Euskarak lan munduan
jarduera ekonomikoan eta komunitatearen egunerokotasunean toki natural bat izan dezan. Zuek eskarmentua duzue, honetan, egiteko honetan, zuek erreferente zarete, zuek eredu zarete, gainontzeko enpresa askorentzat. Badakit oraindik bidea geratzen zaizuen egiteko, beti egoten da hobetzeko tartea, ezta? Eta hobetze prozesu horretan lagundu nahi dizuegu. Zuen ondoan egon nahi dugu. Baina aldi berean, zuei laguntza eskatu behar dizuegu eta nahi dizuegu. Batez ere, besteei bidea egiten erakusteko. Gaurko saioan esan bezala etorkizuna marraztuko dugu, eta marrazki horretan Eusko Jaurlaritzak eta bereziki lanerak non lagundu ahal dizuen, zuei, non hasi berriei, eta non oraindik euskarara hurbildu ez direnei esatea lagungarria izango da. Kontuan har ezazuen, gero galderrak ipiniko gaizkeko metxetan. Beraz, elkarlanak eraginkortasunean du eragina, eta bide hori jorratzen jarraitu behar dugu. Beti entzungo didazue, bakarrik arinago edo gaitezkela, baina elkarrekin urrunago. Beraz, jorratu dezagun bide hori batera eta lehenbain goazen lanera. Eskerrik asko. Orain bai ingurua. Izango dugu, Usue, Iñaki, Errine, Nerea, Ogoltzara, Usu. Egiteko ditugu Nereak aurkezpenak. Zuek mailetan, tokatzen seguna, hori dira. Tokatzen seguna apuntea kartea. Eta tentatearen gurean ere, zer nolako ditugu. Aukera izango dugu gero, galdera batzuk ere egiteko. Oso, eskerrik asko Galder. Egun guztioi eta ongi etorri berriro, hementxe zaudeten guztioi. Ja aurreratu dugu desente, ezta, sonen aurkezpenean Galderrekin ere bai, elkartu gara, euskal enpresa pribatu, publikoetako ordezkariak, helburu argi batekin, euskararen kudeaketa aurreratu eta benetan eraginkor baterako gakoak topatzea, ezta? Giltzarri izan daitezkeen elementu horiek topatzea. Aztertu nahi dugu nola euskara, gutxi bat izatetik haratago, balio estrategiko eta aukera erreal izan daiteken gure erakundeentzako, gaur egungo testuinguru sozioekonomiko eta soziolinguistiko konplexuak dira, zalantzarik gabe. Datozen 45 minutuetan, 3 ordu laurdetxe izango ditugu solasaldirako, egungo eta etorkizuneko egoeraren radiografia bat egingo dugu. Eta egituratuko dugu solasaldi hau 3 ardatzetan, lehenengoa soziolinguistika, gaur egungo egoeraren azterketa egingo dugu, etorkizunera proiektatzeko aukera ere emango diguna, eta gainera euskararen eguna orain dela astebete pasatxo izan zen, ez da denbora asko igaro, eta beraz datu eta goiburu aktualizatuak edo eguneratuak dauzkagu, beraz horri ere helduko diogu. Bigarrena, teknologia, tresna digitalen funtsezko papera 2025ko enpresa horretan, eta euskararen presentzia normalizatzeko haien erabilera zein izan daiteken. Eta hirugarren ardatza, edo hirugarren hanka izango da soziodemografia. Datozen urteetan aurreikusitako populazio mugimenduei buruz eztabaidatuko dugu, eta horrek gure kudeaketa linguistikoaren estrategietan izan dezakeen zuzeneko edo zeharkako eragina. Esan dugu, helburua, mahai inguru honen helburua da, ideia praktikoak ateratzea, aldela ikuspegi berritzaileak ere, ideia berri bat ateratzen bada, ongi etorria izan dadila, hizkuntza, euskera, gure enpresen kudeaketa aurreratuaren muinean integratzeko, dagoeneko zuen kasuan askotan badago, ibilbide bat zuelako,
Eta batez ere, eta Soniak ere bazioen bere hitzaldian, onurak ekarriko dituen balio moduan ikusteko gure hizkuntza. Gehiago luzatu gabe, ze denborak aurrera egiten du oso azkar, solaskideak aurkeztuko dizkizuet, Iñaki Martínez de Luna. Iñaki, egunon, gurekin daukagu, soziologian doktorea Deustuko Unibertsitatetik, 40 urte inguru bideratu ditu ikerketa soziolinguistikora, eta euskararen biziberritzearen analisian erreferentea da, ardura karguak ere izan ditu Jaurlaritzan, EHUn, Euskaltzaindian eta instituzio anitzei aholkularitza ematen ere aritu da politika linguistikoei dagokienean. Honen bestez bera dugu uste dut pertsonarik egokiena egungo testuinguru soziolinguistikoa aztertu eta aldela saiatuko gara ere, Iñaki aurreikuspenen bat egiten aurrera begira. Garbiñe Manterola ere hementxe daukagu. Garbiñe, egunon. BRT-ako ezagutza transferentziako zuzendaria zarazu, ingurumen zientzietan lizentziatua, fisika aplikatuan doktorea, eta gaurko eztabaida honetan teknologiaz arituko zaiguna, bereziki ingurumenaren teknologian bada aritu, baina gaur egun ikerkuntzan sortzen den ezagutza eta teknologia enpresa eta beste eragileek eskuragarri izateko bideak errazten egiten du lan Garbiñek. Eta Uxue Lorentz ere hementxe daukagu. Egunon, Uxue, zuri ere. Orkestrako teknikari seniorra, ekonomia eta enpresa zientzietan lizentziatua eta nazioarteko kudeaketa masterduna, bere profesionalean, industria eta administrazio publikoetan, nazioartekotze, estrategia, ikerketa eta garapen arloetan, eta gaur egun lurralde lehiakortasun eta ongizateari loturiko ikerketari zara garatzen. Ongi etorri, Ibrahim, eskerrik asko bertaratzeagatik. Tira, 2025 hori da goiburura ekarri dugun enpresa, ez da buruan eukiko duguna, kudeaketa linguistiko aurreratu eta eraginkor bat eraikitzeko, nik uste ezinbestekoa dela, ez da oinarri moduan gure gizartearen diagnostiko errealista batetik edo hastea, ez da? Euskal enpresak, pribatuak zein publikoak izan, ez dira inguruan gertatzen diren, gizartean gertatzen diren gauzetatik, mugimenduetatik aparte dauden uharteak, ez da? Kalean gertatzen dena ezinbestean islatzen da ere gure erakundeetan. Esan dut, Euskararen nazioarteko eguna orain astebete inguru izan dela, freskoa daukagu oraindik eta gogoetan merezi duten datu eta goiburu batzuk utzi dizkigula. Nagusia berria ez den paradoxa bat da. Inoiz ez da, izan euskararekin horren beste jende, hamarkadetako eta hamarkadetako hizkuntza politiken ohitu gisa, ez da? Baina txaponaren beste aldeak erakusten digu ezagutzaren igoerarekin batera euskararen erabilerak jaisten jarraitzen duela eta arnasgunean ere gero eta gutxiago direla eta batzuk behintzat kolokan, ez da, egon daitezkela. Ezagutza eta praktika arteko arrakala hori da gizartean bezalaxe, enpresetan, erakundeetan ere kontuan hartu beharreko faktore bat. Horrekin hasiko gara, oinarritzat hori hartuko dugu, Iñaki eta zurekin hasiko nuke ardatza, ezta? Hasteko eta behin, euskararen erabilera zari ginen, erabilera horren bilakaera nolako ari den izaten galdetu nahi dituen hasteko eta behin. Bueno, bai, importantea da, Nereak esan bezala, irakurketa ahalik eta orekatuena egitea ez. Eta egia bada arnasgunek mutan euskara zaitasuna ditula eta erabilen atzerako osoan ari dira zenate. Egia tamainarteko egia da ere bilakaerak ez duela atzera egin leku guztietan eta ez da neuri berean ere, ez da. Horren goiko marra daukazue Gipuzkoari dagokion erabilera maila, gero Berdea Bizkaikoa, gero Nafarroakoa Berdeiuna eta Arabakoa Oriabekoa, ez da. Iparraldekoa ere tartean dago. Horrez eskerretan dauzkazue bilakaeraren laburpena egitearren. Joera, berazko joera Euskal Herrian, aspaldidanik, Gipuzkoan azken 10 urteotan ere berantz, eta Araban berriz gora, ez da.
Nafarroa Garaian eta Bizkaian mugimendu txikiak eta kale neurketaren teknikariek gomendatzen zuten hori kontu sartzea ze laginaren erroretapearen baitan egon daitezke gora berariek, ezta. Orduan, badago eskatzeko motibo bat, baina ez atzera doazelako. Eta hori zehatzago ikusteko hemen urtez urte, eta hor agertzen den bezala, euskara erdara beste edo gehiago erabiltzen dutenen bilakaera. Hau EAen bakarrik. Eta, 30 urte horietan, gorakada handia da, ez da. 6,2 puntukoa. Nereak esan bezala, maitaisunak izugarrizko jauzia egin du, eta ia gazten artean unibertsializatu dela, ez da. Erabilerekin ez da, beste gertatzen, ez da inondik inora. Baina, erabilera ez da bakarren kontua, da taldeko gauza, ez da. Beti behar da denek euskaraz gaitasuna izatea, eta denek euskaraz egin nahi izatea, azkenean, borondatezkoa da, ez da. Orduan, hor dago diferentzia gaitasuna eta erabileraren artean. Horregatik, politika batzuk aurrera eramaten dira eta hori erabilera bultzatzeko, baina, erabilera ez doa berantza leku guztietan. Bere gutxiago, zonalde ez hain euskaldunetan, arnazgunetetik kanpo gelditzen diren zonaldeetan, hor ari da azten, bai erabilera eta bai gaitasuna. Orduan, nolabait esatearren geografikoki ari da orekatzen. Goitik daudena pixkat berantz eta betik daudena gorantza, ez da nolabait. Ez da zientifikoa izango, baina impresioa daukat bi hizkuntza, beste nagusia da. Daudenen lekuetan logikoa litzatekeela orekatzea. Orduan, batean ezarren bestean asko, nik uste dinamika ulergarria izan daitekela, nahiz eta batzuentzat oso gustukoa ez izan ere, nahiko genuke euskararentzat beste emaitza alaiagoak, ezta. Eta hauek adibidez, konkretoki EAko 3 lurraldetan, eta 3 lurraldetan ere erabilera gorantza. Kontuan hartu behar da, kalkulu hauetan bi erabilera maila kontuan hartzen direla. Euskara, erdara beste edo gehiago. Erdara beste oso handia bada, orduan jaten du gaztelania baino gehiago, ez da. Baina, adierazletan beti daude zalantzak eta mugak eta dagoen. Hori horretan utziko dugu momentuz eta horra egingo dugu gero. Hori gero. Datu interesgarria dira, hori baiantzeko solasaldi honi. Erabileraren gainean, Iñaki, zuk erabilera motivazioari atxiki lotuta ikusten duzu, orain enpresaz ari garela, ez, eta erakundez ari garela. Alor honetan zein izan daiteke euskara erabiltzeko motivazio hori? Hori da beste galdera handietako bat. Bai, hauxe zuzen, enpresen alegin legitimoa da mozkinak handitzea, ez da? Eta horren baitan kokatu behar da ere hizkuntzen kudeaketa. Hizkuntzen kudeaketa gaur egun ez da duela markada batzuk bezala euskara ala gaztelania, ez. Hori gaindituta dago, ez da. Kontua da eleaniztasuna, egoera eleanitzetan bizi garela, eta enpresak nola ez. Segurazko gizarteak baino motibo gehiagorekin, ez da. Orduan, kontuan hartu behar dugu egoera eleanitza. Baina honek bat egiten du Europan defendatzen diren parametroekin. Europak balioan jartzen du aniztasun kulturala eta linguistikoa. Eta horri erantzun egokia eman izateko bultzatzen du eleaniztasuna. Pertsonen
jakituria hainbat hizkuntzetan, ezta? Eta hori da, guk ere aintzat hartu behar dugu erreferentzia. Eta hori batetik eleaniztasunaren munduan gaudelako, ezta? Baina gero dago bestetik bezeroak. Azkenean, enpresek arreta jarri behar dute eskaera nolakoa den, ezta? Eta bezeroek kontuan hartzen badute hori, gure gizartearen hainbat mutan, hainbat pertsonek, hainbat lauterik, hainbat dinamikek, euskara ere eskatzen dute. Horretan zer gertatzen da? Askotan eskaera kikildu egiten dela, egizu existitzen dela estres linguistikoa hizkuntza gutxituen hiztunen kaltetan. Ausartuko naiz, enpresa honi euskaraz eskatzen, arresa guardera horrela ez dauka zalantzarik. Orduan, enpresek alde hortatik aukera handia daukate euskarazko eskaintza ere argi eta garbi begibistan jartzeko. Estres hori eskaeraren aldetik aginduko da, edo desagertuko da, eta eskaera areagotuko da. Badago, igual ari naiz gainera ikusetzen. Lasai, ni bestela moztuko zaitu, jakituko aurrera, interesgarriak izaten, bai. Bai, badago ikerlan bat Euskal Unibertsitatean egindakoa hori zen osasun gintzakoa, ezta? Eta pazienten ostasun eta satisfazio maila asko handiagoa zen beraien hizkuntza propioak atenditua zirenean, ezta? Eta bezeroen aldetik, ez bakarrik osasun gintzan, bezeroen aldetik beste beste. Denok Euskal Zaleagaren aurpegi alaitzen zaigu, ausartzen garenean zerbait euskaraz eskatzen argimenka, eta euskaraz entzuten digutenean, gustora, ez da? Hori, enpresek ere kontuan hartu beharreko zehar da, ez da. Gero beste bada, langileen gogo betetzea, langileen hizkuntza gogoa. Hor badaude danetik, enpresetan danetik, prozesu, ez da, logikoa denez. Baina ezin dituzue batzuk baztertu, denontzako asmoa berdina ez delako. Orduan, nola asetu euskara balioan jartzen duten horien gogoa edo nahia edo orain arte normalean baztertu izan da eta erderaz edo edo funtzionatu izan da hori kontuan hartu gabe. Ni baino hobeto dakizue, langileen gogo betetzea, asetzea, importantea den enpresa baten funtzionamendurako, dirurako eta alabetarako. Orduan, nola bazter dutxi, ez da. Gero badago gizarte erantzukizuna. Enpresen gure egun kontatu hori den parametroa da, ez da. Gizartearekiko ze erantzukizun dauka enpresa horrek. Eta gure gizarte honetan, EAN konkretoki, 76 horren bueltan, euskararen aldeko neurriak hartzea ondo ikusten ditu. Hori da esaldi bat eta gero batek baloratuko du exigentzia aplikatzea eta beste batek hobetsiko luke bakarrik lagundu izatea ez exigentzia eta hori. Maila diferentetako irizpideak daude jarrera hortan, baina gizartean nagusitzen den jarrera euskararen aldeko neurriak jartzea, ez da? Orduan hori, gizarte honekiko enpresek empatia edo baldin badute, eta bestetik, eta hau duela urte gutxiago ari da erabiltzen, baina da hizkuntza guztiak dira zibilizazio guztien ondarea, ondare kulturala, ondare globala. Eta, ondare horren parte importante bat, hemen daukagu gogoi, gainera, modu esklusiboan. Euskara, guk patrimonio horren guk defendatzen dugu, edo bestela beste inon ez du defendatuko. Gero, UNESCO horretaz
neurriak hartu ditu, eta baita jaurlaritzan dinamika berriak ari dira aplikatzen, eta herrigintzean ere neurriak eta lanak ari dira aurrera bultzatzen, mundu mailako hizkuntzen ondare hori bizi berritzeko, uzkotzeko. Bai, galdetu nahi nizun ere, ze arrazoi emango zenukeen zuk Iñaki soziolinguista moduan, euskera enpresan balio bat bezala ikusteko, ez? Aipatzen ari gara hori bat dela gakoetako bat, ze motibo edo, ze arrazoi emango zenuke enpresek ala ikus dezaten? Bueno, nik uste aipatutakoak aintzat hartzekoak direla, ezta? Gero galdera bat egiten hori da normalean, ezta? Hizkuntzetan inbertitzea zer da, gastua edo inbertsioa. Nik uste hori enpresek horren garrantzia kontuan hartuta hizkuntzen gaia zer hartu behar dutela. Alemanekin saiatzen gara, badaukago alemanez dakien bat, baina bertako egin, oso ondo dago kanpoko hizkuntzen garrantzia kontuan hartzea beharrezkoa da. Baina bertakoa bazter utzita, denok dakigu kudeaketak zailak direla, eta beste elementu bat gehiago txertatzea konplexutasun handiagoa aurkitzen dugula, baina erronka hor dago. Eta enpresek oso ondo dakite erronkei aurre egite. Enpresen filosofia ez da erronken aurrean kikiltzea. Enpresa pikutara joan lirateke. Orduan, hau erronkatzat hartzen badugu, nik uste hori dela enpresek egin behar dute gogoeta. Nahiko duke ere, Uxueri eta Garbiñeri zabaldu, gai hau lehenengo ardatz hau, besteak beste nola saltzen da euskara hizkuntza minoritario izanik, lehiakortasun balio bat dela, ingelesa nagusi den, eta hizkuntza globala den testuinguru batean, zuek nola ikusten duzu, Garbiñ eta Uxue? Lehenik eta behin poztu naute pixkat erakutsi dituzun erabileraren inguruko datu horiek pozgarriak dira, euskalduntzalentzako. Eta pixkat edo baita ere zuk komentatzen dituzun enpresa munduko motivazioa hauen inguruan, nire gogoeta pixkat hemendik handoa, guk lehiakortasunaren inguruko ikerketa egiten dugu eta azkenean horrekin lotura bat egiten, saiatu nahi. Eta uste duguna da, enpresa bat gero eta lehiakorragoa da balio proposamen bat aurreratzen baldin badu, merkatuko kuota handitzen edo mantentzen. Eta hori, ni baino hobeto denok badakizu, baina egia da horren atzean azken finean, ezaten zenun azuk, mozkinean, azkenean motivazio bat dela, baina hor atzean pertsonak daude, eta pertsonak dira balio proposamen hori, produktuen garapenan, edo ondasunen garapenean, azkenean egiten dutenak. Orduan, euskeraren balioa lehiakortasunaren ikuspegitik nik ikusten dut nolabait ere pertsona horiek erakunde kultura hortan murgilduta dauden heinean, euskerak nolabait eragin ditzake erakundeko kulturari. Eta askotan esaten dugu kulturaren ardatza, adibidez dela, zein da enpresaren asmoa, eta asmo horretan eragin dezake eta pertsonak behar bada, lotura edo harremantze hori indartu dezakete enpresarekin ere baita euskararen bitartez. Hau gogoeta bat besterik ez da, baina horrek behar bada lagundu dezake ere bai pertsona horiek askoz emankorragoak edo lerrokatutagoak egoten, erakundearekin eta balio proposamen horretan ere baita hobeto eragiten, hori izan dut. Lehiakortasuna horretik eduki dezakedan lehenengo hausnarketa. Gero eta enpresa lehiakorragoak, lurralde mailan ere baita lehiakorragoak. Garbiñ, nola ikusten duzu zer ematen dio euskarak eta euskararen kudeak eta pixkat muinean izateak enpresa bati? Nik uste dut azaltze zordinetan eragiten duela. Noski zenbat eta
batez ere hizkuntza estrategia txertatuago egon, eraginkorragoa ere izango zera zuk emango dezun erantzun horretan. Eta batez ere erantzun pertsonalizatuago bat emateko garaian, bai bezeroari dagokio hizkuntzan egingo diozulako zure erantzuna, baita ere etxe barruan zure prozesuetan zure langilegoari ere hizkuntza aukerak emate bali badaizkiozu eta kulturan eragiten du usuek esate du moduan. Erakustari gehitzearen esan dezunean gogobetetze tasa askotan irudikatzaren euskalduna, euskaraduna gogobetetzea hobetzen dela, euskaraz egiteko aukera ematen digunean gure erakundeak edo enpresak. Baina nik usten dut baita ere, hizkuntza politika argi bat eta estrategia argi bat edukitzean erakundean euskara ez dunak ere, izan dezakera gogobetetze tasa hobe bat ere. Agian, eskure emate bali badizkiozu teknologia jakin batzuk, berak ere, zati batzuetan, euskaraz ere egiteko, ze igual ez da euskara ez duna, baizik eta igual gaitasun gutxiduna da. Eta eskura bali badazka, erakundeak emandako hizkuntza tresna agian bere gogobetetze tasa ere euskara ez dunak ere hobetu dezake. Bere hizkuntza lehen etxiak edo kontutan izan dialako, baina bigarrenak ere praktika ditzakelako edo erabil ditzakelako. Horretarako, bigarren ardatz horretara joango gara, teknologiak nola egin ditzaken zubilanak edo errazteko lanak, uka ezina da, garapen teknologiko bizkorra, enpresa modernoaren berezko parte dela aia da, eta gure balio kate osoa blaitzen duela. Tresna digitalak, kudeaketa plataformak, bere alako komunikazioa, gure laneko ekosistema osoa, teknologiaren bidez dago baldintzatuta gaur egun. Eta gaur planteatzen dugun erronka funtsezkoa da, nola erabili ditzakegu tresna aurreratu guzti hauek euskeraz ere. Hizkuntza hegemonikoek eta globalek esan dugu, ingelesa buru dutela, panorama teknologiko ia osoa hartzen duten eremu batean jarduten dugu, hori horrela da eta kontziente gara ezan. Testuinguruetan nola egin dezakegu gure hizkuntza euskera balioesteko, duintzeko eta modu eraginkorrean integratzeko. Teknologia oso zabala da, dena da teknologia gaur egun ez da, baina adibidez ahalmen artifizialaren garapenak bereziki kapitulu berri bat irekitzen du, ari da irekitzen, aukera eta galdera ugariz beteta, zer eman diezaguke produktibitate eta normalizazio mailan enpresan, zer egin zehatz erraztu ahal dizkigu, kalitatezko itzulpen automatikotik hasi eta idazketa lagunetan, eta dokumentuen kudeaketara, zerrenda amaigabea izan daiteke bezan. Eta funtsean, eta beste aldearen kontuan izan behar da, nola hobetu dezakegu teknologia hori gure hizkuntzaren ñabardurak horrein esango dugu garbiña, baina gure jarrera proaktibo hori ere oso garrantzitsua da. Galdera asko, horrein goatzen gutxika garbiñen, ze garapen teknologiko zehatz ari dira sortzen Euskadin enpresek epe laburrean ezar ditzaketenak euskarazko jarduera errazteko, aipatu dugu itzulpen automatikoa, euskarazko laguntzaile virtualak, zeu zein hartzen diozu honi, zer ari da garatzen? Azteko tabenik eta eskatu diguzuen eskokatzko 2025 2015 eta 2035 bat. Eta argi segurua izango dena, ziurgabetasunak asko daude, erakunde guztiak eta enpresa bereziki digitalizatuak izango dira. Eta digitalizatu horretan, adimen artifizialaren erabilera orokortu izango da. Hori 2025 seguru izango da. Segurazki baita ere, gaur egon ditugun teknologietan zaratako. Beste teknologiak ere izango ditugu. Azken finean, minutuak kokatzen naiz garbine bezala eta erabiltzaile bezala azkenengo urte betean egin deten aurrera pausuak izugarriak izan dira. Ezin dut imaginatu behatzea marrutian, igual obsolesentzia izan daiteke, hori da. Eta batez ere, baita ere, automatizazio prozesuak ia erabatekoak izango dira, eta lan mundu hibrido batean egongo gara. Hor kokatu behar dago ikusten dut, eta horretarako teknologia berko ditugu. Eta gero, hizkuntza kudeaketan nire ustez digitalizazio maila hain altua izan da, ez da izango aparteko politika bat. Eta orain estrategia zaiteken ari gara eta bukaeran hitz egin dezagun gure euskaratan.
noski sistema eleaniztasun batean izango gara, eta are eta gehiago, inglesa zaten dugu, baina nik uste txinera edo hizkuntza asiatikoak ere oso presente izan behar dutugula hemendik 10 urtea. Eta beraz, integrazio horretan, eleaniztasun integrazio erabateko horretan, euskarak ere kabide izan dezake. Alderdi horretatik, eremu eleaniztasun batean egokia, eremu nire euskaltze eta soziolinguistikan sartu gara ginekin, diglosiko batean baino agian euskararentzako plaza gode bat izan daiteke. Ze, edukiko ditugun teknologiek hainbat hizkuntzetan lan egiteko ahalbideratuta egongo dira hasieratik. Gaur egungo gure egoera igual normalagoa da pentsatzea nik dena gazteleraz edo frantsesez dut, euskal eremua, eta euskara nola txertatu. Baina kasu horretan izango dugu nik esportatzen dut Alemaniara, Frantziara, Txinara eta Estatu Batuetara hizkuntza guzti horiek nire teknologia edo software, hardware eta lanetan dauzkan eta euskara ere bai. Agian, plaza errazagoa izan daiteke. Ez dakit, hori soziolinguistikatik nola ikusi. Gaur egungo teknologietara etorrita, nik usten dut euskara, gaur egun egin dugunetako gauza bat izan da, ditugun plataforma eta sistemetan euskara ere txertatzea modu estandar batean. Hori izan da RP, CRM, hemen adibide asko ditugu, eta hori egiten ari den gauza bat da. Hori zertarako euskarazko interfazeak edukitzeko, momentu horro, baita ere ahotsaren trataera eta sintesian, euskarak ere irabazi du plaza hori. Langile esperientzia, horretekan aipatu dena ez, nik ze hizkuntzetan sortuko dut, ze hizkuntzetara aterako da, hor itzultzaile neuronal eta adimen artifizialean oinarritutakoak izugarrizko aurrerapenak izan dituzte. Zenbat hori beste gauzak, adibidez, enpresentatuek jasotzerakoan euskaraz jasotzea eta euskaraz ateratzea. Hori gaur egungo teknologiekin egiten ari den gauza bada, eta adibidez zehatza segurezki hemen asko hori da. Beraz, nik esan nuke gaur egun egiten ari dien aurrerapen asko eta asko euskaraz ere badaudela, eta horrek laguntza diguna da euskararen presentzia areagotzea. Teknologia gaur egun hori ahalbideratzen du. Eta segurazki aurrera ere, eta modu konstientean, eta esango dutena garrantzitsua da, testu inguru honetan euskarazko korpusak sortzean, euskarazko teknologiak sortzean, eragile propioak edukitzeak eta modu kohesionatuan eta koordinatuan Soniak aipatu du bezala edukita, bermatuko dugu euskarak ere presentzia edukitzea momentu eleaniztasun horretan. Ikusten duen ez, baikortasunez ikusten dut orduan, teknologiak euskarari egin diezaioken ekarpen hori eta etorkizuna. Baina lan egin da. Lan egin da. Hori egitatzea eta horra joango gara ere, baina hemen izaera, tamaina desberdineko enpresa erakundeak bildu zarete, berrikuntzan ikusten dago argi dagoela, berrikuntza ez da tamaina kontua, baina batek pentsatzen badu, ez? Nola integratu dezakenik nire baliabide mugatuekin, ez? Euskararen kudeaketarako soluzio teknologikoa modu eraginkorrean eta lehiakorrean zer erantzungo zenioke. Posible da, tamaina kontua da, ez da. Nik uste dut, sortu dian teknologia asko eta asko, hobeto esan da, euskara baliatzeko dauden tresna asko eta asko eskura ditugu. Beraz, ez da beste hizkuntzetan ez bezala diruz ordaindu berdan gauza bat. Baizik eta komunitateak ordaintzatun zerbait izan da garapena. Orduan, txikia izan da ere enpresak eskura baditu tresna nahikoa martxan jartzeko. Nik uste dut izaten dela askotan estrategia kontua, autua, eta kultura aldaketa baten beharra. Ze tresnak eskura badaude. Eta nik uste dut aurrera begira ere edukiko ditugula. Beste kontu bada, tresna horiek garatzerakoan garrantzitsua dela bi aldeko garrantzitzen jardutea. Ez da tresnak garatzea eta hementxe duzu eta hartu eta erabili, baizik eta teknologia hauen oinarrian dago, bat edukiak izatea, elikatzeko eta beraz garapen aurreratuagoak edukitzea, eta horretarako korpusa behar dugu.
korpusea elikatzeko ahalik eta erakunde gehienek parte hartu beharko lukete. Batez ere, euskararen minorizazio ezaugarri hori kontutan izan da. Ingelesa imaginatu interneten zenbat eduki dago, euskara zenbat dago proportzioan. Orduan, agian ardura badaukagu korpus hori eskura jartzeko garaian. Gero tresna hobetan jasotzeko, horregatik handa minorantzetakoa. Eta baita ere, ez korpusa, bere horretan korpusa azkenean dira, ja artikuluak, ja ez dakit txostenak dira, ez? Baita ere terminologia. Egunetik egunean, bakoitza bere sektoretik, bakoitza bere eremutikan, terminologia berria sortu egin behar dugu. Eta hori denon eskuretan tresna hobetu dituzkete. Bi horietan ikusten dut, eragin eduki beharko lukela, erakunde mota guztiak. Eta elikatze prozesu horretan, ez duke nola ikusten duzu dagoela alegia zein heldutasun maila dute euskarazko adimen artifizialeko tresnek egun. Esan bestela, nik usten dut aurrera pausu izugarriak egin diala, eta parekatzen maila handi batean bagaude, baina inflexio puntuan ere bagaude. Abiadura izugarria da, garapenetan, askotan eta askotan kanpoko garapenen mende ere bagaude, eta beraz, inflexio puntu horretan ikusten dut jarretu behar dugula, euskerak plaza horretan papel garrantzitsu eta bermedun eta kalitatezko eman nahiko balin badagu, apustu bat egin behar dela. Teknologietan ere, ez bakarkan, eremu demografikoan, ez bakarkan lingüistikoan, baina teknologikoan ere. Bestela, izango tresna horiek, eta beti joango gara beste hizkuntzetako baliabideak erabiltzea. Eta horiak galdu dugu. Hemen eskatzen dugu egunerokoan beraz, presente ukitzea, ez? Bai, eta apustuak egitea komunitate mailan, eta modu koordinatuan. Lehen interpelatzen modu batera Iñaki ez da, soziologoa den heinean, ikuspegi sozialetik Iñaki, zuk ez da nola ikusten duzun, teknologia euskara erabiltzeko benetako motorra izan daitekeen, edo arrisku gehiago ikusten diozun, zuk ze balorazio egiten duzu? Bueno, ate berriak irekitzen dira. Eta ateetan beti dago edo galtzeko arriskua, edo ateak ondo aukeratzeko. Orduan, nik uste euskaren etorkizuna, bai teknologia mailan, bai erabileran, bai eremu guztietan, gure esku daudela. Segundo, aukera horiek aurrean izan da, gu erabaki behar dugu. Erosokeriaren eskutik bagoaz eta eginez eta gasturik ez eta konplexutasunik ez, errezeretik joango gara, jan egingo gaituzte, eta mundu mailan bukatuko genuke denok hizkuntza bakarra berditzen. Baina ez realitate horrekin ez dugu topo egin nahi, ez da. Orduan, alegina, bai enpresen mailan, bai gizarte mailan, bai norberak, bai eremu guztietan, konstientek izan behar dugu hizkuntza gutxituak ditugun komunitateak dena daukagula kontra, printzipioz. Hori da, zailtasuna berezkoa. Hori egingo diogu aurre, bai ala ez. Baina hori enpresen munduan ohikoa da. Edo produktu berri bat behar duela kompetentziak, edo prezioak direla, beti daude erronka berriak. Aurre egin behar dieko, bai ala ez. Eta nik uste hori dela, ez dago erantzun itxirik. Baizik eta beste aldea bat. Zer egingo dugu aurre egiteko, aukerak egun bada. Gure eskura daude, eta erabilerak du horreka, batera edo bestera egingo duen. Tire esan dugu ere, ikerketa eta garapena lehiakortasunerako funtsezkoa dela, ez da? Ez da iruditzen zaizun, usue hizkuntza teknologietan nahiko inbertitzen ari diren enpresak egun.
Nik pixka lotuko dut Iñakik eta Garbiñek esan dutenarekin, ahaleginaren inguruan, apostuen inguruan, guk egiten dugu Euskal Autonomia Erkidegoko nola dan digitalizazio maila, Eta nik usten dut diagnosi horten pixkat bat egiten duela esaten den zutenarekin, enpresaren digitalizazio maila zertzen dugunean egun, ja ez etorkizunera egite ikusten dugu oinarrizko teknologietan maila, horietan ari diren enpresen ehunekoa baina dela, baina teknologia sofistikatuetan berriz hor ahulezia gehiago daudela. Orduan, gomentzen artean irakurtzen nuen esatezutela behar dela jauzi bat eman, enpresari lagundu jauzi bat ematen. Orduan, nik eta azkenean egiten ari garenean teknologia hauetaz, teknologia sofistikatuak, dia oinarrizko teknologia. Orduan zuekin bat nator, hor alagin bat egin behar dela. Jauzi hori ematen lagundu egin behar dela enpresa, baina ez teknologia hauetaz bideanean itzeiten, eta gehiago. Eta orduan hori izango zen pixkat IGC gehibeko ikuspegi hortatik aneduta enpresari jauzi hori ematen lagunden bat zaiola, bakarrik Pero badira ere esaten nuen, eta baina nabera, enpresa txiki batzuk, ikerketa eta garapen sailik ez daukate. Hauek ere nola sartu daitezke teknologia, hizkuntza teknologia honetan modu erraz eta eraginkorrean. Hori da, etiko enpresa txiki eta ertainen erronka. Azkenean ikusten ari garena da enpresa horiek finantzia baliabide mugatuak dauzkatela eta batzutan ere baliabide teknikoak ez dauzkatela barneratuta beraien estrukturetan. Horrek areagotu egiten du enpresa konkretu hauen zailtasunak. Teknologia horiek modu eraginkorrean beraien negozioetan barneratuko. Baina hor, ikusten ditugula ibilbide posible batzuk. Eta ibilbide posible bat, eta hau mai gainean jartzeko da geroko hausnarketa elikatzeko, adibidez da, gu badaukagu ekosistema, teknologia ekosistema eta berretea dago hemen oso potentea eta hor badaude adituak. Orduan, haiekin konektatzeko guk lurralde berezia daukagu, eta aberatsa. Orduan, hori izan liteke baita modu bat, konektatzeko enpresa txiki horiek aditu horiekin. Beste, ibilbide bat jorratzeko posiblea dena bintzat izango da elkarlanean aritzea. Enpresa txiki desberdinak, nolabait erronka berdina baldin badute, haien artean ere baita elkartzea eta elkarlanerako bideak jorratzea. Eta, seguro zuek adituak zehatzea gaietan, eukiko dituzu ere baita ibilbide gaia, baina, hemen nahi dizkizuen batzuk aipatu. 2025 ez da, aurrera begira gaude etengabe eta alor honetan ere teknologia dagokionean oso galdera zaila dela eta egitera ere ez osatzen dira, eta aurreikusten egiten 2025erako oso zaila dela hori aurreikustea, baina ez nola bisualizatzen duzu, zein puntutan iruditzen zaizu egon gaitezkela. Gero eta gehiago ikusten da jungo dela baita ere hizkuntzan agnostikoak diren teknologiak lantzera. Alegia, nik ahots bitartez prozesu bat martxan edo jarraian edo aginduak emango baldin badizkiot, makina aurrean daukatena, izan PC bat, izan makina erralintako fresadora bat edo danadakoa, nik hitz egiten dioten hizkuntzan hitz eginda ere edo nire lankideak detektatu egingo dura eta jarraitu egingo dura. Hori izango litzateke, eta nik uste hor nuntzukoa zela. Horretarako zer bermatu beharko genuke euskerak ere presentzia edukitzea ahotsera jungo baldin bagea, ez bakarrekan euskera detektatzea, baizik eta alien euskalki ezberdinak ere detektatzea. Eta horretan aurrera bideak egiten ari dira. Gaur egun badaude itzultzaile neuronalak, Bizkaieratik euskara batura egingo dizutenak edo Lapurteratik ere. Eta Berrilako zentru batek egiten du hori, eta badaude beste batzuk ere, baina hor badaude eta gaitasunak aurrera joango dira. Gaur egun detektagarria ez dena, tratatzeko modukoa ez dena, eta erantzun egoki bat emateko ez dena dira emozioak. Eta aurrera bide handia ez genuke hori detektatzeko gailuak bagenitu, hori tratatzeko adimen artifizialan algoritmo egokia lortuko bagenu, eta nik irudikatu dut adibidez Valentziako egoitik.
arreta telefonikoa erabat kolapsatua. Eta zu momentuan, inberdezu pertsona bat jaso, hitz egiten duen hizkuntzan hitz egitea ere detektatzeko aukera, eta bere emozioa detektatzeko aukera. Haserre dago, beldurrez dago, edo blokeatuta dago adibidez. Eta hori tratatzeko, hauts sintetiko bitartez edukitzea chatbot virtual bat. Pentsa, detektatu eta pertsona hori blokeatuta hori badu desblokeatzeko gaitasun eduki dezakeen, edo. Eta kasu horretan aurrera pausu izugarria izango litzateke. Ze momentu urgente, agudo, akutu eta garrantzitsu batean dago, krisi momentu batean. Hori izango litzateke 2025ean nahiko nuke. Eta honek izan du beste eztabaida bat ere. Eta alko banu, alde batetik onurak ekarriko dituzte, eta alde batetik igual nolabaiteko arriskoak eta galdera etikoak ere bai, ezta? Baina eta hori joan gertatzen baldin bada, hori joaten da erantzun diezadala, ze segurazki nire erreakzioa desberdina izango da. Eta aldiz, baldin banago beran, oso interesgarria zen puntu hau ere bai, hirugarren ardatza, denbora aurrera da, salto egingo dugu, atera da dagoeneko, baina giza faktorea, talentuaren kudeaketa, migrazio mugimenduak, ezta, belaunaldi aldaketak, fisuzko elementuak izango dira, etorkizuneko euskararen kudeaketa aurreratuan, lan merkatuak gero eta anitzagoa da, talentua eleaniztuna da, eta profesionalak, bai barrutik eta bai kanpotik beharko ditugu, gure lan merkatuan, datuek ala diote, eta hori argi dago. Nola uztartu eta mugimendu handi hauek euskararekin. Euskiturekin hasiko naiz kasu honetan, ardatz honetan, euskara elementu bereizgarria, alda, euskarin talentu gaztea erakartzeko, atxikitzeko, bereziki kualifikazio handiko sektore teknologikoetan. Nola irakurri dezakegu hau? Bai. Lehenik eta behin, azkenean, eraldaketa honek suposatzen du 2035ean zuk esan duzu bezala, edukiko dugun gizartea zaro desberdina dela, hemen pare bat datu emateko, ikusten genuen gure aurreko lehiakortasun txostenean, 75 urte baino gehiago daukaten pertsonen eunekoa, asko handitu dela, uste euneko 17-26, 20 urte tartean, eta baita ere migrazio fluxuak euneko 2-tik euneko 12-ra, 2023an ingo zirela, badakigu gizarte hori orain desberdina dela eta oraindik eta desberdinago, izatea edo anitzagoa izatera pasako duela, Eta ordu zer ikusi dugu, azkenean, lantaldeak eta desberdinak izango diela eta egongo diela lanean laugos, esan edu, belaunaldi desberdin, kultura anitzeko pertsonak eta horrek ikusten dugu azkenean eragina daukala enpresen praktikak, enpresa praktikak desberdinak diseinatu behar ditu. Azken finean, egungo egoera ez da izango da etorkizuneko egoera hauek. Eta orduan, azken finean, nola ikusten dugu euskera kontestu honetan, Euskarak konfiantza sortzeko, lantaldeetan konfiantza sortzeko bereizgarria izan daiteke, Eta bereizgarria denetik, lortu ditzazkegu lantaldea konfiantza harremanestuak, komunitatearekin erlazio hori sendotzeko aukera daukagu, eta horrek azkenean egiten gaitu anitzago, eta baita ere erakargarriago, nik benetan sinesten erakargarriago. Lekuak erakargarriagoak bihurtu daitezkela, baina nire kezka ez da bakarrik euskaldunentzat, baizik eta euskaldunak ez direnentzako, Eta nik hortik ikusten dut, ibilbide oso emankorra, Nola sortu leku erakargarriak, baina euskara erdigunean jartzen dugularik, Eta, guk ikusten dugunare baita da, praktikaka hauek aurrera eramaterakoan adibidez, belaunaldien arteko erreleboen aurrean, hor ere baita erronka estrukturalak daudela enpresetan, Ez bakarrikak txikiak, eta planifikazio bat egiterako orduan, askotan ez dara egiten. Orduan, nahi iruditzen zait, eta orkestan ere baita ikusi dugu, behar bada planifikazio horren lanketan, enpresa badautela ibilbide bat, Nola leku erakargarriagoak hemendikan 5 urtera edukiko dedan lantalde hori nola egin dezakete, nola baita ere diseinatu praktika bateak, Euskara, ezaztutzeko eta lan bat egiteko ere baita
kasuna sustatzeko. Barne konexioaren ikuspegi horretatik ere begiratzea, barne konexio horrek gero isla bat izan eta ez dezaken kanpora begira eta talentua erakartzeko orduan, ezta? Gero, ikuspegi soziolinguistiko zabalago batetik ere bai, eta liburu zabaltzen dizizuet, ez da, galdera, migrazioak, migrazio mugimendu handiak direla, behar direla, bai, ez da, eta honek, hizkuntza paisaia aberastu egiten duela eta aldatu egiten duela. Zein estrategia hartu behar du enpresak, euskerak testuinguru sozial berri honetan atzera egin beharrean, hiztun eta espazio berriak, ez da, irabazi ditzan. Eta nola, egin daiteke ere bai, iritsi berri horiek euskera ikus dezaten balio baten moduan eta ez esi baten moduan, ezta? Zakin norkeldu nahi dione galdera honek, Iñaki? Bai, horrezue, nik datu batzuk irakutsiko dizkizue. Ez zegoen olen erabileran, hemen kale erabilera dela hau, eta hemen, turistak eta etorkinak daudela kalean hizketan ere. Orduan, erabileraren nondik norakoa ere horrela ulertu dela. Baina, gero, Xabier Baranderanek idazten zuen duela urte batzuk, gure egungo arronkarik handiena demografikoa. Etorkizuna inmigrazioaren eskutik doa. Inmigrazioa aukera bezala, ez arazo. Nortasun kolektibo plural eta dinamikorako baldintza berria. Orduan, horrek zuek esan bezala, bai demografikoki, eta pisu handia, eta orduan, horri egin behar zaio, horre ez da, nereak galdetzen du eta nola hartuko dute euskara, eta hau da duela 3 urte, egindako inkesta bat, Xabira Jerdik eta Pepe Olagak eta egitakoan. Eta etorkinei egindako inkesta euskarari buruzko hainbat iritzi planteatuz. Eta hor da euskazue berde luzean, hau da, adostasun erabatekoa, eta behan dauzkazue gorri erabatekoa ere, ezta? Goian zer agertzen da, etorkinek uste dute que los niños y niñas aprenden euskera es importante para su futuro oral, ¿está? Me gusta que los niños y niñas aprendan euskera, es enriquecedor que existan 2 idiomas en la comunidad. Saber euskera te abre puertas, haien ikuspegitik. Me gustaría saber más euskera, haien ikuspegitik. Es fácil aprender euskera, hemen uste dugu kontrakoa, baina kontuan hartu behar dugu, hauetako asko dauzkatela ja 2 edo 3 hizkuntza jatorriz. Eta gaitasun handiagoa dutela hizkuntza berri bat ikasteko guk izaten dituguna baina. El euskera sirve para integrarse en la CAP. Saber algo de euskera sirve de mucho. Eta zeintzuk daude bebean, hau da, kontra, ezta? Prefiero consumir contenidos en euskera, ez dute kontsumitzen, ezta? Todas las personas que quieran trabajar en la CAP deberían saberlo. Claro. Euskera es necesario para hacer la vida social en la CAP. Bueno, nagusitzen da, ez. Orduan, honek errealitate bat islatzen du, eta haien ikuspegia ez da urrutiko ikuspegia. Haiek nahiko lukete beraien seme-alabek euskara ikastea, ateak zabaltzen ditulako, laguntzen ditulako, eta hori. Haiek ikasiko dute, ikasiko, baina, aukera duten neurrian, seme-alabek ikas dezatela. Orduan, hau importantea da horrela begira, etorkin berriak, bizilagun berriak pisu handia hartzen ari dira gure gizartean,
Eta gizartearen parte importante bat nola ez enpresetan, ezta? Enpresetan edo zaintza arduretan edo alakoetan, ezta? Orduan, hau oinarrizko kontua da aurrera begira, ezta? Oso importantea eta zaindu beharrekoa eta nik badaundiarekin bat eginez integratzeko aukera bezala planteatu behar da eta ez basket. Datu horiek hartzen baditugu, ez? Baina handi batean esaten dute euskara gehiago jakitea nahiko luketela eta pentsatzen dute ateak irekitzen dituela. Hau, honi, batzen bat diogu, guzti hau erraztu dezaken teknologia bat, akaso horretik ez du liteke idea. Nik uste dut inklusibitatean lagungarri izan daitezkeela teknologiak. Argi eta garbila da. Izan ere, beti izango dira erraminta jakin batzuk, beti eta kasu konkretuetan supervizioa beharko duketen ariketa ez ere datu konfidentzialtasuna, datuen lege edo ofizialtasunera jotzean, baina eremu oso praktikoan baita ere lagundu dezake ez, euskaraz pixkat jakitean merezi du bai, ateak irikitzen dizkit eta ateak irikitzeko erraztasuna baldin badauka, segundu batean testu bat itzultzen daitekoa berme eta kalitate on batekin, nik kanpora noanean gustoko dut bertako hizkuntzan bi hitz hitz egitea. Pentsa, parrafo oso bat esateko modu logiko bat. Nik nahi den lortu inklusibitatea baita ere beste lekuetan. Pentsatzen dut, ona etortzen dionek ere hori nahi duela. Modu naturalago batean bertakotu. Nik uste bai, datuek pixkatala erakusten dutela, ezta? Tira, aurrera doa denbora, nahiko izan zazun ere nahi dugu taldeka guzti hauek lantzeko, baina bai hola pixkat izteko galdera ez dakit orokor moduan bihar bertan euskal enpresa batek etorkizuneko hizkuntza kudeaketan aurrera egiteko ekintza funtsezkoena, premiazkoena edo garrantzitsuena eta aukeratu beharko balu zein izango litzateke. Zein da zuentzat elementu bat ezin dutena galdu edo zentrala izan behar duena. Ideiaren bat ola botatzearen. Nik pixkat ikusita erakutsi dituzuen datuak, nik uste oso garrantzitsua dela jakitea baita ere gure enpresan lan egiten duten pertsonak zer nahi duten, ez? Eta modu ikian hitz egitea, partekatzea, eta baita ere sustatzea, esango dugu, nolabaiteko maitasunan egon baitu euskararen aldekoa, eta gero ja horren arabera martxan jartzea, ekimen desberdina. Baina pixkat abiatuko nintzateke beraien gogobetetze hori diagnostikatzen, Egitea pasadeten honekin, bai. Eta bat. Iñaki zerbait egitu nahi duzu? Bueno, nik hau planteatuko duk ez da. Mendik 10 urtera enpresek zeri errokaratu behar diente, herriaren gogoa, bulkada, hori ezinbestekoa da, baina enpresek erantzun behar diote. Gogo hori ez da. Ezin dira gizartearen nahietatik kanpo gelditu. Gainera, gizarteak demokratikoki adierazten ditu bere interesak, eta horiek gero instituzioek bideratzen, saiatzen dira. Orduan, enpresek bat egin behar dute horrekin. Gero, esan bezala, etorkinen integratzeko premia, haiek duten premia, eta guk daukagun etorkinak integratzeko premia. Eta horretarako empatia oso importantea da. Integrazioa ez da haiek gu bezalakoak izan daitezen, eta beraiena ahaztu eta baztertu ez. Nolakoa zareten, eta zein hizkuntzak hitz egiten dituzuen. Hor badaude lanildo batzuk martxan herri honetan, kanpoko hizkuntzei begira eta euskararen mesedetan lan eginez, eta enpresek ere hortik jo behar dute, ezta? Eta gero enpresek erantzun beharreko galderak. Zer da, lehen esan bezala, zer da
euskarari eta beste hizkuntzei lekua egiten enpresetan gastua da inbertsio. Erantzuna erresa da, praktikara erapatea, eta azken galdera bat, igual inkomodo xamarra. Badugu bihotzik enpresetan, edo bakarrik emaitzen kontua da garrantzitsua. Hori luzatuko dugu, bai bakoitzera ere bai, eta bai garrikotan. Bukatu nahiko nuke baita ere, enpresak ez daitezela bakarrik sentitu, eta komunidade bati deia egingo nioke, ez? Bakoitza bere txokotikan baino, kasu honetan nahi duguna da herri baten ongizate horretan euskara txertatura nahikoa dugu, eta denon artean egin beharko dugula lana, ez? Eta alderdi horretatik eskatuko nuke baita ere kolaborazio nahi bat, eta baita ere esuzaltasuna, denon partetik, nire propiotik hasita. Nik uste dut bila bertugula konfiantza ere bat, ez bakarrikan enpresa barruan, baizik eta komunidade moduan baino, ez? Eta estamentu ezberdinak lan egiteko, ez? Administrazio publikoetatik hasi, igual ekosistema ikerketa garapena eta abarrera, baita ere enpresa mundura, ez? Enpresa munduak ez du bakarrikan nahi errentabilitate ekonomikoa, soziala. Elkarlan hori oso garrantzitsua, ikusi dut asko eta asko apunteak hartzen ibili zaretela, zuen ondorioak eraterako zenituzten, ez da orain, eztabaidarako emango dutenak, gainetik apuntatu ditudan batzuen artean behintzat, besteak beste, euskarazko eskaintza hori handitzen badugu, eskaera ere handitu egin daitekela, ez? Begiristan badut, ni maztuko naiz, kontsumitzera, ez da? Estres linguistikoa murrizten badugu, kasu eskaerak ere, gora egin dugu modu naturalean, ez da? Aipatzen genuen ere, mozkinak noski bai, garrantzitsua direla, baina mozkin horiek nork eragiten ditu, nork egiten du lan hori gertatu dadin pertsonak, ez da? Eta beraz, euskera ere, euren motivazioen artean baldin badago, hortxe, ez da? Horregon daiteke balio garrantzitsu bat. Aipatzen genuen ere bai, teknologiari erreparatuta, 2025an, eta aurrerantzean, eta lehenago ere bai, enpresa guztiak digitalak izango direla, ez da? Adimen artifizialaren erabilera orokortua izango dela, eta lan mundu hibrido batera goazela, ez da? Eta, hizkuntza kudeaketa, testuinguru horretan izan behar dela, hasieratik kontuan hartzen den zerbait, eta ez ondoren txertatuko duguna, ez da, hasieratik. Eta, gustatu zait ikustea eta entzutea, zu behintzat teknologiari lotuta garbinek, nahiko ikustegi baikorra daukazula, ez da? Eta teknologiak zuzen ere lagundu dezakela euskararen kudeaketan, normalizazioan, eta hori kontuan hartzekoa da. Teknologia sofistikatuen kasuan, jauzia behar da, eta jauzi horretarako laguntza behar da, eta hor elkarlanera goaz, beste behin, ez da? Herri honetako eragile guztien artean, ez da? Instituzioak, enpresak, erakundeak guztiok elkarrekin, ez da? Interesa, denona baita, ez da? Eta, elkarrekin lan egite horrei, bultzada ematea, ez da? Denon artean hauek ideia batzuk dira, segurtu beste asko apuntatu dituzuela, eta sortuko direla maietan, hemen ere atera ez diren batzuk, baina espero dugu, hemendik atera diren gako hauek eskuragarri, erabilgarri suertatuko zaizkizuela, nik eskerrak eman nahi dizkiet, bai Iñaki, bota, zerbait ditu nahi batzu? Bururatzen zaite galdera bat, bi lagunei egiteko, ez da. Zuek uste euskararen aldeko garatu den teknologia ezaguna dela gizartean eta euskaldunen balizko erabiltzaileen aldetik? Nire aldetik pertsonalik izango ditut, bai guk ingurune eleanitzean lan egiten dugula eta nire lankidek erabiltzen dituztela. Inglesa beraien ama hizkuntza den pertsona batzuk erabiltzen dut ezagunenak, izutzaien neuronalak eta horrela. Baina hortik haratago ez, baina dauden horiek,
Nik ere esperientzia hori izango nuke. Baita ere, badagoela estrategia pertsonal bat, alegia. Euskara oso barruan duenak eskuragarriago ditu, bilatu dituelako, ez bakarrik aurkitu. Eta, baino, pertsona horiek ere, ni bintzat, mugitu naizen eremuetan, nire izatera, zaitatako honen hitza, baino, hain eskura ez dituzten pertsonen erreferenteak gara. Azkenean egiten dugu, nola da, medikuek egiten duen bezala, ez hau erabilizazu, lan handik egiten dugula baita ere guk topatu ditugun horiek bestei erakusten. Eta hori dela nik uste bidea irisgarritasunana gaur egun horrelako teknologiena, oraingoz. Egunen landu beharreko kontua hori ere. Tira, badauzkagu hemen gako batzuk, zuen esku orain, Iñaki Garriñeto Uxue, eskerrik asko benetan, zuen analizuen agatik, nahiko erabilgarria izango zaigula ere bai, eta esan dako orain, zuen esku uzten dugu mendik aurrerakoa, eta etorriko diren hausnarketa, beraz, eskerrik asko eta onaino, sola saldi hau.